Ziberliteratura interneten bilakararekin lotuta dagoen literatura da. Beraz, errealitate digitalean garatzen diren kontakizunak dira. Eta kontakizun tradizional edo analogikoekin alderatuz, badituzte hainbat ezaugarri berezi. Azter ditzagun. Literatura ez lineala izeneko generoan oinarritzen dira. 20. mendeko korronte esperimentala. William S. Burroughsen Naked Lunch, Julio Cortázarren Rayuela eta James G. Ballarden Atrocity Exhibition eleberriak dira korronte honen adibide esanguratsuak. Ez dute orden zehatzik. Irakurleak erabakitzen du nola eta zein ordenetan irakurri. Beraz, esperientzia desberdina da pertsona bakoitzarentzat, eta idazlanek interpretazio ezberdin anitz izan ditzakete. Interneteko munduan giltzarri den klik egin kontzeptutik abiatzen dira. Horrela, hainbat hitzek informazio berria irekitzen dute, eta irakurketa kanpotik barrura doala esan daiteke, literaturari hirugarren dimentsio bat gaineratuz. Hitzez gain, beste hainbat formatu erabil ditzakete. Argazkiek, infografiek, soinu iturriek, animazioek edo bideopiezek idazlanak aberaz ditzakete. Literatura eta ikusizko artea uztartzera iritsiz. Ziberliteraturaren aitzindaria da idazlan hau. Bere helburua sormen poetikoa demokratizatzea zen. Horretarako, ausazko sekuentziak sortzeko programa eraiki zuen. Bertan, bertsolerro bat behin eta berriz errepikatzen zen, baina bere hitzen ordena aldatuz. Webgunearen erabilera poetikoaren lehen adibideetarikoa da. Antologia honetan hainbat formatu elkartzen dira. Testuak, irudiak, soinuak eta animazioak konkretuki. Eta irakurleak klik eginez, nahi duen eran irakur dezake. Webgunea da ere idazlan honen euskarria. Kasu honetan ordea, hitzen esanahiek garrantzia galtzen dute. Eta bere formak diseinu grafikoko ingurune batean integratzen dira. Irudizko poema bilakatuz. Eta irudizko poema batetik irudizko eleberri batera. Bideojokoen mekanika eta literatura uztartzen dira hemen. Elementu bisualek kontakizunak gidatzen dute, eta irakurleak erabakiak hartitzake, aukeratu zure abentura eleberrietan gertatzen zen bezalaxe. Poema liburu honek ez du olerkirik barruan. Horien ordez, QR kodeak daude, eta hauen gainean webcam edo telefono mugikorra jarriz gero, hitzak paperetik irteten dira irudi eta animazioak osatuz. Irudizko poesia bilakatuz. Eta adibide honekin iritsi gara amaierara. Oraingoz noski. Mila esker eta hurrengora arte.